Maiatzaren 15etik 25era arte izango dugu Euskaraldia, eta noski Portugaleten ere izango dugu Euskaraldia. Elkar mugituz egingo dugu lelopean, eta Euskaraldian izena emateko epea hasi da ja martxoaren 15etik, egongo da irekita, justu Euskaraldiaren arte. Eta gaur egun 600 portugaletetar inguruk izena eman dute, 32 entitatekin batera. Eta hemendik gonbidapena luzatzen diegu herritar guztiei, izena ematera ariketa kolektibo honetan. Gero, Euskaraldiaren laugarren edizioa izanik, ziur aski, ez da hain beharrezkoa, Euskaraldia zer den aurkeztea, baina gogoratzen dugu, ariketa sozial eta kolektibo bat dela, rol joku bezalakoa, bi rol daude, ahobizi eta belarriprest, haiek dira, Euskaraldiaren protagonistak. Ahobizi dena, beti komunikatuko da euskaraz, hizkuntza ulertzeko gai den guztiekin, eta belarriprest euskaraz entzungo du, nahiz eta, agian egoera guztietan hitz egin ez. Bakoitzak eramango du txapa identifikarri bat, txapa hori egongo da eskuragarria maiatzean, eta leku ezberdinetan jaso ahalko dira, Portugaleteko udaleko euskara zerbitzuan, gaztegelan eta Portugaleten dauden bi euskaltegietan, udal euskaltegian eta Saribaria eka euskaltegian. Horren mezua, Euskaraldiaren helburua da, pixka bat 11 egun horietan, maiatzaren 15etik 25era, gonbidatzera, vamos, hizkuntzan hitz egitera. Helburu nagusi batekin, ze Euskaraldia ez da geratuko bakarrik 11 egun horietan, eta da nolabait esatearren 11 egun horietan gonbidatzen da, urtean zehar, rol horiek ahobizi eta belarriprest mantentzera. Beste alde batetik, Euskaraldiaren izaera parte hartzailea eta kolaboratzailea da, eta horregatik, Portugaleten sortu da, herri batzorde bat, hemen daukagu Aitor Etxebarria, herri batzordearen, izenean, hor, digamos, ordezkari gisa, eta herri batzordeak eta Portugaleteko udaleko euskara zerbitzuak elkarlanean jardun dute, egitaraua bat prestatzera. Eta, Euskaraldian bertan eta, nolabait esatearren Euskaraldia berotzeko asmorekin, jarduera ezberdin batzuk prestatu ditugu. Gonbidatzea eta animatzea, iragarri berri duen, Euskaraldiaren aurkezpen ekitaldira apirilaren 3an hor, Santa Claran izango dena, ez? Ez da aurkezpen ekitaldi hutsa, hau da, jakina, bertan emango dira Euskaraldiaren inguruko, informazio nagusia, txaparen inguruan, Euskaraldian zehar egingo diren bestelako ekitaldiak eta abar, baina gero horrekin batera egongo da holako antzezlan bat, txipatu behar didazu, ze ez dut apuntatu nire Euskaldungak. Ezazu, a ber, Euskaldungak izena, izango da justu, antzerki motatxo bat, pixkat euskaldun berri eta euskaldun zaharren aldeak, ikusteko, eta edo euskal kultura eta euskararen inguruan, bizipen, divertigarriak, kontatzeko asmorekin. Eta herri batzorde hau esan den moduan, iazko urtea bukatu aurretik, eratzen hasi zan, eta gaur egun, ia 20 lagunek, osatzen dugu. Udal taldetako ordezkariek, euskara zerbitzuak, berbalagun, egitasmoko dinamizatzaileak, herriko zenbait taldetako ordezkariek eta baita hainbat norbanakok beren izenean parte hartzen dutenak, bai? Lehen esan bezala, izen ematea, Euskaraldirako izen ematea ja hasi zen, ja martxoaren 15ean, eta praktikamente Euskaraldia hasi arte, bertara arte, izango dugu aukera izena emateko. Eta une hau nik, baliatu nahi dugu, garrantzia eta indarra emateko bereziki belarriprest figurari. Lehen, Aingeruk iragarri du ohiko bi figura, ahobizi eta belarriprest, baina guk azpimarratu nahiko genuke Portugalete gure herria bezalako gune batean belarriprestek duten garrantzi berezia. Behar bada, askoren inkontzientean. nagusituko da, dago sartuta euskaldun osoaren garrantzia. Alegia, ahobizien rola bete ahal dutenena. Baina hau ukatu gabe, garrantzi berezia eman nahi diogu, esan bezala, euskara ikasten ari direnen, euskara maila jakin bat lortu dutenen, baina oraindik eguneroko praktikan erabiltzera, ausartzen ez direnen, taldeari, ez da, giza taldeari. Gure herria bezalako ingurune soziolinguistiko batean, Portugaleteren errealitatean, aparteko pisua dute hauek, ez zalantzarik izan. Euskararen erabilera areagotzeko, ze hori lehen esan dugunez, euskaraldia ez da 15 egunetarako bakarrik, da gero ja hizkuntza ohiturak aldatzen laguntzeko, ez? Orduan, erabilera hori areagotzeko dudarik gabe, egia da, hiztunak behar ditugu, bai? Baina horrekin batera, euskara erabiltzeko gutxieneko gizarte baldintzak eta esparruak. Eta honetarako ezinbesteko garrantzia dute belarriprest txapa erakusten dutenek. Alegia, nahi baduzu, nirekin euskaraz hitz egin dezakezu, edo niri euskaraz hitz egin ahal didazu diotenak. Hiztunak bai, ahobiziak, eta euskaraz erabiltzeko aukerak eta baldintza sozialak hobetzen dutenek belarriprestak. Jarduerak egingo ditugu Euskaraldian eta Euskaraldian heldu baino lehen. Eta apirilaren 28tik maiatzaren 23ra, justo, Euskaraldiaren hasiera baino egun batzuk lehenago, ekarriko dugu Santa Clarara, Euskaltzaindiaren Euskara ibiltaria erakusketa. Hau erakusketa, interaktibo eta sensoriala bat da. Da atlas linguistiko bat, ezagutzeko zein izan den, euskararen ibilbidea, herri guztietan zehar. Egingo ditugu bisitaldi gidatu batzuk ikastetxeetan eta maiatzaren 10ean eta 17an, egongo dira, bisitaldi gidatuak, herritarrentzako. Euskaraldian bertan 21ean mintxodromoa, egingo dugu, Euskaraldiaren aktibazio olatu honekin batera. Eta horretaz aparte, herri batzordeak dinamizatuko ditu Euskaraldiaren 11 egunak, euskaraz hitz egitera gonbidatzen, duten, hainbat jarduerarekin. Egongo da, jarduera bat Alde Zaharrean, maiatzaren 16an, egongo da baita Errepelegako auzoan, maiatzaren 23an, eta, Euskaraldiaren hasiera ekitaldia, bezalakoa 15ean, egingo da, txupinazo moduko, jarduera bat, oraindik, zehazten ari da herri batzordean, ez dakit gero zuk zer komentatu nahi Ez, oraindik zehaztu gabe dago, 16koa eta 23koa bezala, ez da? Baina bai nahi duguna da, 11 egun izango dira, baina nahi dugu halako hasiera kolektibo edo, zuk ipini duzu, ejemploa, txupinazoaren, antzeko zerbait, hau da, hasiera momentu batean, denok batera, euskaraldiarekin hasteko ekitalditxo bat.